Orain kantatuko dudan sorta hau, gure aitari ikasitako doinu baten jarria dago. Zumaian kantatzen duten gabon kanta batena da, eta ziur Juanito Dorronzorok Zumaiarra izaki nonbaiten bilduko zuela, baina nik izena topatu ez dudanez, 24. dugu abenduan izenarekin jarri dut. Hau da sorta. Miserableak. Victor Hugok novela batentzat izena, dena etzen orduan bukatuko pena. Miserablea baita gauza nabarmena, besteren desgraziaz aberazten dena. Saltokikatea haundi horien jarrera, abeltzainak bidaltzen dituzte lurpera. Derrigortzen dituzte kontuak atera, esnea kostuaren azpitik saltzera. Etxe bizitzarenak zein aspaldikoak, gazteak urrun edo zorretan itoak. Errentara jarriak zein turistikoak, berriz aberaztuko dira betikoak. Argi indarrarekin hemen ez da giro, aspaldi hontan beti igo eta igo. Hortarako balda nahikoa motibo, batzuk aberaztuko zaizkigu berriro. Gazarekin ez nago zeharo aztuta, hauek ere goraka guztiak naztuta. Handiak txikilaren penarik ez duta, poltsikuak berotu, pobriak oztuta. Etorkinekin ere tristea benetan, batzuk kanpora hitza dute Espainetan. Baina lanean daude guztion penetan, kontraturik gabe euren tailerretan. Pandemia garaian zer nolako kezkak, kontaktuak gaixoak, umeen errezkak. Ala izan direla aurten gabon festak, gareztitu dituzte antigenotestak. Miserable ugari ditugu munduan, aurkitu ditzakezu zure inguruan. Bizitza hobetzea harturik buruan, haien aurka jarraitu dezagun guduan.